Mantalingo alaba poema liburuan oinarrituta, Saturarango emakume kartzelan gertatutakoak oroituko ditugu, bizi eta sentituko ditugu bertan jasandakoak, eta batez be, egingo duguna da 7 geldiunetan antolatuta dagoen ibilbidetxo hontan, saiatuko garena da bertako izenak aldarrikatzen. Bertan bizi izan ziren emakumeen, bertan gatibu izan zituzten emakumeen bizitzak gure lehen planora ekartzen. Eta konturatzen zelan gaur egun, han, disfruterako eta ondo pasatzeko eta gustora egoteko tokia den horretan, zenbat gauza gertatu ziren. Gure herriaren historiaren zati bat berreskuratuko dugu eta aldarrikatu nahi dugu bertan gatibu izan zituzten emakume horien bizitzak, posak eta baita ere sufrimenduak. Horretarako esan bezala 7 geldiunetxo antolatu dira eta Mantalingo alaba poema liburuan bildutako poemak ardatza hartuta, bai poemak irakurriz, bai kantu bidez saiatuko garena da giro batean sartzen, ezta? Kontestu batean sartzen da, kontestu hortatik ulertzen eta saiatzen besteen azalean jartzen. Momentu batean badabe, gero aterako gara, norberak norbere azala daukalako. Baina garrantzitsua da, behin jakinda Saturaran eta dakigula oso ondo, ez? Paradisu bat dela eta toki ezin hobea dela disfruterako eta ondo pasatzeko eta gustora egoteko, garrantzitsua dela uste dut horren atzean dagoen historia be jakitea. Izan be, hor jolasean egongo diren makinatxo bat aur ikusten dituanean, burutik ezin zaidalako kendu zenbat aur, adibidez, ebatzi lapurtu ostu zituzten toki beretik, une beretik. Gonbite hori da beraz, ibilbidetxo hontan, Saturarango emakume kartzelan gertatutakoak lehen planora ekarri eta hortik gure historiaren, gure memoriaren zatitxo bat sikiera berreskuratzea.